Egunon, gaur amalurrarekin konektatzeko erlajazio edo meditazio txiki bat proposatu nahi dizuet. Amalurraren maitasuna, babesa, bizi indarra, guzti hori hor dago, egunero, eta orain da momentua horrekin konektatzeko eta pentsamenduak alde batera utzi, gure kezka, gure beldurrak, horiek denak alde batera utzi eta energianekin konektatzeko. Beraz, eseri aulki batean, bizkarra zuzena, eta itxi begiak. Ipin erreta sudur rodietan. Konturatu airea nola sartzen den, eta nola ateratzen den. Behin eta berriro. Eta orain pixkanak hasiko zera arnas hori sakontzen, kontzientea bihurtzen. Hartu arnasa, bete zure gaitasun osoa, sabela puztu, saietxak aldendu, goikaldea bete. Eta arnasa botatzerakoan eskatu airea poliki-poliki eta gustu ahalik eta gehien. Behin eta berriro, hartu arnasa eta bota. Eta orain, zure bisualizatzeko edo imaginatzeko gaitasuna erabiliko duzu. Imaginatu, bizkarratik edo bizkarrezurratik eta oinetatik sustrai sakon-sakonak, lurrerantz doazen sustraiak. Eta imaginatu sustrai horietatik arnas hartzerakoan amalurraren energia, maitasuna, bizi indarra jasoko duzula. Gorputz osoa beteko da energia horrekin. Eta arnasa botatzerakoan, imaginatu energia hori eguzki izpiak balira bezala mundura zabaltzen dela. Unibertsora zabaltzen dela. Behin eta berriro. Arnas hartzerakoan bete amalurraren energia indar horrekin. Eta arnasa botatzerakoan zabaldu.